gurekin da Mike Svensson. Bah, Mike Svensson. Zea, Mike Svensson. Haze, Mike Svensson. Ze... Zer dugu, zer txabintzate? Zeratik egizate kama lentan. Eman zio, gepela. Zer dugu? Ja, baxe, baxe. Bai, txokerri. Ondo, ondo. Izan, espazio eta galatiko eta hola ebitzetio bete, kama lentan bezala eta hola akurrutza egu sartzen. Guke baki, hola, alegia, bai. Ondo, ondo, zuek pelikula asko ikusiak izan. Ahi, bai. Baki, erri, bai. Gostetik olako, bai, bai, bai. Pelikula erugak, bai, kristonek. Ba. Eta Jose Mari, zer kontatu behar diukik Gravity buruz? Bueno, ikierri txarra, pelikula. Txarra alda? Ba. Pelikula horretzeka ez hankik eta ez buru. Ez asko. Denak ez zurrak. Denak ez zurrak. Baina ik, Jose Mari, asko aldakik espazioari buruz? Bo, hori espazioa dominatu ideit. Dominatu. Espazioa dominatu. Dominatu ideit espazioa. Eta... Hoitxe, ni espazioa, no, esangurik epa. Propiamente itxo, espazioa dominatu iti. Dominatu. Zinar, eta dominatzeko meki espazioa. A ver, esatateako, igel lombe, Jose Mari Sarro tegin. Espazio hortan, berrogei launentzako, zeuke toki, baina honek eundiko la sartzizki. Dominatu iti, nik espazio. Bai, horixe. Bai, horixe, hori bertsolari txapelketarako, finalerako kontratatuko alute, beste bosma mila ere sartzizki. Baina, irtsun berri, León, mito. Mito, viviente. Jose Mari, gu ez gea espazio horta zai. Gu beste espazioa zega, izarretako espazioaz. Oie, dominatzen du. Bueno, izarre behiratu eta zeitu esagoet, bitarko egoldetia zein da. Bai, bai. A ver. Ba, bitar... Otz. Elurri ez digo, bitzat. Ez igeldo, bitzat. Elurri ez digo. Gaur gau egin. Erro, geta. Bainatze. Gero, hemen ikertzen dako enta kotxea izuztu daukiko aldet, o... Ez, baina ne, Toyota, zehazek, anti-eskartxa eta jarretaz. Ah, bai. Dominota, zega. Top por 4. Top por 4, eta dominota. Bueno, baina, Jose Mari, arira. Oide, otamendi programa zaldabe, harira! Ez, airean duk hori. Ah, bolo, oide. Zergatik esaten duk, Gravity agertzen dena ez dela egia. Bolo, ba, ez zankik eta ez burigitzen gaur. Oide, dek, direktori ezin da, direktori ezin da. Alfonso Cuarón. Alfonso Cuarón. Ah, ba, Alfonso. Oide, xebera, izo, oide, xebera. Cuarón, a ver, Cuarón. Bati ondo, Alfonso. Guaron, desastre, puta idea ez dakak, ni puta idea, espazio eguruz. Egin behar dena da, kaila, dominatu, dominatu egin behar da, eta geho pelikula egin. Dominatu be, etxo pelikula egin. Baina zer egin du gaizki Alfonso Guaronek? Ze ez di gaizkin, dana desastre egin, dokumentatu, ikasita geho pelikula egin, hone ez di geze ondo egin. Pero, desastre, dana gaizki zeok. Dena, aizki. Gertu raundi bat, pelikulek. Ai, disaste. Erresinaek, uskutze, kasuiek. Erresinaek, hor goian satelitea jotzeko eta botatzeko, erresinaek, milaka zatikigi botatzen. Kialo. Hola, gertatzen. Ah, hone zeitik, hone zeitik. Milaka zatik. Zati pila bota. Hola, nengo etxio, pa. Eman eta bota. Horre getzeka meritoik. Horre getzeka meritoik. Ez aldeuk ezue, imagini, jarri, jarri. Bai, jarri, jarri, jarri. Jarri, jarri. Baina ze? Karo. Ara. Zer puxka. Hora da, zati pila. Haro. Hora egin jotez, bai. Hora meritu etxeka. Kartutxuak ino orkutu, jo perdigu. Karo, karo. Bakarri batek joko, eik, bakarri batek. Karo, bate, bate. Eta txaldia zue. Bai. Oi, horre etxeka meritu. Bazio. Ikiarretia. Azte nire jasa hortan edo, bueno, posibilia da hola, baten batek ematea. Guaron, desastre, guaron. Ez, puta ideik ez dagak. Polizia egin deri guri, bortzitze. Polizia egin zen. Oire,
txiki hori izatea, ba. Dena jartze txuk eta kistun harri pile botatzez izkia. Hora nau karritxe. Hora, asmatxe, erresa. Botazak bakarra, harri bakarra botazak, eta asmatxe. Harri bakarra egin botata, ordu nanekin jotzea, polizia horrezek, amiritua. Zer, ba? Ikusi, a ber, ikusi. Mira, mira, mira. Izako, zakurrak. Zakurrak, ez nuzterra. Mira. Zakurrak, zakurrak. Hola, hain beste harri botata, erresa. Haro. Bota bakarra. Bota bakarra. Hola, erresa jotzia. Hola. Hola, zati pila botata, nabe espaziala bota, baita nabe industriala ere. Dios! Me kabe, doi? Har, bota za bakarra, tas maza. Ta, ik zindu ben. Jata, geho bota. Ara, mira. Zati bakarra botata. Jose Maik, nahiko ligek aizkola. Baina, horra espazio bota. Ba, bai. Ba, ba, ba. Du maite alde. Txikituko lizkiketunek. Hombre, hombre. Satelitek eta meteo sat eta dena. Txikituko lizkiketunek. Hemen, egia esan, kristona ikusitut, Jose Marik. Bai, kristona. Bago da, aizkora eta zzzz. Bueltatuta, behag hartuta nahezuna. Baina, Jose Marik. Du maite alde. Espazio hora. Xabera, ez ditu egiten. Aizkora, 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 eta jata bota ingonik egin beste zen. Nabe, industria da, otxoi. Nabe, plaza horra! Txalde, bezala bota ingo, baina bota ingo. Akabo. Desafioa, hortzio. Oioteiko, oioteiko. Ez galdu, ez ez zema. Nik, ez, behin inian apostu, Jose Marik alde, eta teaka, bai. Hemen bertan. Apostu, Leone, hone ez di apostu ingo, bazpare. Ez te pilatze gurin. Jose Marik baiet, aizkoa, espazio bota, eta baita transbordo horiak... Danar, zi izendu nebe... Meteosat, Challenger... Satelite, adizkidea. Oida, adizkidea, oida. Satelite, adizkidea, amigo. Amigo, oide, bai, bai, bai. Challenger horri behitzen man aizkoak ez. Columbus, Columbia, oida, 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 Challenger. Gure, Challenger. Hone, zertek. Venga, apostu dengo egor dun. Vale. Ez zeman. Vale. Imposiblia. Aitze pixka maia. Imposiblia. Zurro de txegu gota. Fuentzak, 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 fuentzak. Fuentzak, fuentzak. Oide, oide, xo. Vale. Kontu izistatu. Vale, gero, Isabel. Bueno, ikit jemate, nahi. Vale, xo mai. Vale. Vale, nahi baldin baiak, bai. Bale, gaztiare. Bueno, bale, Xemai, hemen dia horrea funik ingoit, ik aizko bota zen. Baina, gostoli, dokor, gostoli, nu, bai. Gostio. Venga. Hemen, eh? A ver. Five, four, three, two, one, go! Zer zan di? Bota zen! Kontuz, goiko argi horrekin, eh? Atzeko, eh, kontuz! Esan da, hein? Esan da, bildu du? Estados Unidos! Buenite, mosquez, indigo ne! Ire kontrapostu ikia, nahikua, eh? Nahikua! Ikasi bai, egun ematen! Kera, apai, eh? Ja, izkusen, bo! Ondi, hartzago salten! Iri inondua, jarri goi! Iri inondua! Nen unko bizi gota! Bien, bien, bien!